hodeiak daude itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa darraka. Neguko eguraldia dago eta uda orentxe hasira, trumoiak sumatzen dira itxasertze honetan. Etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Eta nago noma txukundu beharra, goitik behera guztia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira kaitzen bakar gabean. Etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Eta nago noma txukundu beharra, goitik behera guztia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira kaitzen bakar gabean. Etortzen zaren moduan, beldu
ikusten zaitut etortzen